Iruzurrezko alokairuei aurre egiteko batzordea osatu du Pirinio Atlantikoetako prefekturak. Estatu mailan egin den lehena. Ikaslentzako kontratuak ikasle ez direnei proposatzen diete hainbat etxejabek udaran turistei alokatu eta diru gehiago ateratzeko. Kulturan, etzi hasiko da Miarritzen irailaren 18 bitartean Maitaldia festivala. Uda hondarrean mundu osotik etorritako lehen mailako artistak hartzen dituen dantza festivala. Arratsaldeon ikus-entzuleo Miarritzetik bertatik, baina lehenik ezpeletera jo behar dugu, izan ere ikusten duzue eguzkiak estutzen jarraitzen du eta horrek ondorioak ditu, besteak beste gure fruiturik preziatuenetako batean, ezpeletako piperrean hain justu. Hau guztia datozen minutuetan hemen iparraldearen orenean. Udauntako lehorteak eta aroak eragin zuzena du ezpeletako biperraren uztan. 15 egun lehenago hasi behar izan dira jasotzen eta urtengoa urte latza izanen dela esan digute. Kantitate gutxiago eta biperrak ere txikiagoak izanen dira, gutxiago izan baitute garatzeko. Aurten biperra sofritu du azkar, are zaila da. Uztailaren amaieran hasi ziren jada biperra jasotzen, ohi baino lehenago baldintza meteorologiko txarrekin, euri faltan eta bero eta idorte handiarekin. Kezkatu gira, urare aida txikitzen, errekeak agona paldira, eta tekit noan nien, hola seitzen badu, borzurte hola martxortan, ez gu laborariak, ez da ez denak ezki dira. Asko eta asko bota behar izan dituzte, erreta baitzeuden. Biperra handiz bada, errea. Iruzkiekin erria. Batu somi botaiat, mehale gelditzen dira beti zeiteko. Eta hori botakotu denak. Hori da beruen gatik ina. Ekoizleek ezoiko eskaera egin dute uda honetan biperlandareak ureztatzeko, naiz eta sormarkaren estatutuek soilik lehen hilabetean uzten duten ureztatzen, fruituak klimara egokitu behar duelako. Azken 4-5 urtetan, uste dut 3 edo 4 aldiz galegin behar izan dugula, eta horrek erakusten du, bai, ari dela idortzen, gero eta garai luzeagoak euririk gabe, gainera temperatura handiekin. Baina ureztatzeko baimen berezia eskatu eta erantzuna iristen denerako berandu dela diote, eta horregatik estatutuak aldatzea gogoetatzen ari dira, klima aldaketak dakartzan gora berei egokitzeko. Aurten sindikatuekin apelazioneko linao aizangia kataskatean, ukandu derogazionea gozatzeko, janiko behanteida. Gu berduna, berdu hortan lanean izan, ura nola ekarri biperreri, eta kasu manez, biperren ulazteko. Bi urte ari girela landatu dugula bipersail esperimentala bat, eta hortan ari gira neurtzen zeinetan den sufritzen landarea, eta zenbat ur behar duen, konparatzen dugu ureztatzen dugun parte batekin ere, ikusteko zein den aterabidez oberena. Ezpeletako pipermina hutsa egiteko ere gasaren prezioa asko igo da. Kasik 1.000 euro pagatuko du, eta jaz 600 euro zen prezioa. Eta hoi manuski beharko du man biper prezioen gainean. Eta ondorioz aurtengoa urte gogorra izanen da, urre gorri gisa ezagututako ezpeletako biperrarentzat. Ikasleak ez direne ikasleentzako alokairu kontratuak proposatzen dizkiete jabe batzuk. Uda iristerakoan pertsona horiek kanporatu eta Airbnb bezalako plataformen bidez etxe bizitza alokatu ahal izateko. Pirinio Atlantikoetako prefekturak iruzurrezko alokairuen kontrako batzorde berri bat sortu du praktika horiei aurre egiteko. Frantziako estatuan mota honetako lehen taldea izango da. Iparraldean etxebizitzaren eskubidearen alde lan egiten duten erakunde sozial eta politikoak pozik agertu dira batzordearen sorrerarekin. Eta berri hontzat amatzen dugu, baina horrek ez dukentzen segitu berdela borrokan eta segitu bordugula irailetik goiti gure kontratu horien aurkako borroka horretan eta batzordeari helaraziko dizkiogu behar diren txostenak berak
bere lana egin dezan. Ikusi beharko dira emaitzak, baina albiste on bat da, tresna berri bat baita ikusteko zer pasako den. Gero ikusi behar ze baliabide emaiten diren eta zehazki nolako bidea emanen zaion taldeari benetan zuzentzeko legez kanpo diren egoera horiek. Estatuko zerbitzuak eta Baionako fiskala batuko dituen batzordearen helburua legez kanpo jokatzen duten jabeak zigortzea izango da. Zigor penalak, administratiboak eta fiskalak aginduko dituen batzordea irailaren 27an elkartuko da lehen aldiz. Batzorde horren berezitasuna da zerbitzuen artekoa izanen dela. Baiten izango da bai fiskalitatea arduratzen dena, prokuradorea, lan kontratu eta arduratzen den komitea, guri lerrestuko digu jabe horien kontrako borroka, daramagun borroka. Hemendik 3 urtera iruzurrezko alokairuen desagerpena lortzeko helburua finkatu du Alda mugimenduak. Nola ere segituko dugu borrokan, ez da horretan gelditzen. Sistema hori erradikatzeko edo bertan geldiarazteko 3 urteko epe emaiten geniola gure buruari. EH Bai alderdiaren sartze politiko berrian garrantzi handia izango du etxebizitzaren gaiak. Gure aldarrikapenen artean hartzen gira lege aldaketak behar ditugula gauzak konpontzeko, baina jadanik badira gaur egun hainbat tresna, ez direna aski, baina hainbat tresna hautetxeen zerbitzuko edo eskutan jartzen ahal direnak, ez direnak beti baliatzen erriko etxeetan, eta gehienetan ez baitakigu zointzuk diren, nola aktibatzen diren, ze publikoari begira marxan ezartzen ahal diren. Prefetari galdegin ginen gutun bat idaztea zerrendatuz tresnak guzi horiek, eta hori egin du aste honetan, beraz hor ere lehen urrats bat, ez da aski, baina orain dei bat pasatu behar da osapezei, tresna horien zerrenda ardetzaten, eta lanean jarri konpontzeko pixkanaka problematika. Azaroan antolatutako kongresua ahaztu gabe, EH Baik lanean segituko du etxebizitza arloaren kanpaina garatzeko. Gogoratu behar da iparraldeko hainbat erakunde batzen dituen herrian bizi plataformak etxebizitzaren eskubidearen aldeko manifestazioa antolatu duela apirilaren lehenerako. Aurtengo Maitaldia Festivala irailaren 8tik 18ra 81 ikuskizunekin. Hastapena baletarekin, baina estilo eta jatorri ezberdinetako hitzorduak proposatzen dira. Depuis 3 ans, le Ballet de Bordeaux a un partenariat avec Angelin Prejlocage, et ce partenariat... Duela 3 urtetik kolaborazio lan bat dago Bordeleko eta Prelocage baleten artean. Mitologia izeneko ikuskizuna sortu dute. Aller recevoir ici à Biarritz. Lehenetarikoak izanen gara mitologia eskaintzen. 10 dantzari Prelocagetik eta beste 10 Bordeletik. Egitaraua aberatsagoa dibertsifikatua dator, orotara 31 konpainia, 250 artista, 26 ikuskizun horietatik 6 estreinaldiak. En ce moment, comme celui de Jon Maya, comme celui de Artista askoari dira orain sorkuntza lanetan. Jon Maya, Marta Narriak, Samir Calisto. La surprise comme celui de Samir Calisto, en fait, il va y avoir quelques premières. Oso pozik. Eta are gehiago aurten oso sorkuntza berezi batekin gatoz. Kukaik 20. urtemuga dauka aurten, eta galdera batekin ekin diogu sorkuntza honi. Eta orain zer? Bueno, eta orain zer horren azpian gauza asko gertatuko dira, aurrerapen gisa gutxi esan da ere esango nuke ez da estenatokirik egongo, ez da aurkirik egongo, gertatu egingo da, eta bertan 10 dantzari eta Euskadiko Gazte Orkestra izango ditugu, beraz, kasu honetan gainera Garazin eta Miarritzen bilekuetan izango gara, oso bileku ezberdinetan, baino simbolikoetan, Jaialaien eta Atabalen, eta oso pozik. Errepika publikoak topaketa profesionalak 11 hitzordu jada dantza munduan ezinbesteko bilakatu den festival honen inguruan. Aurten Karibeari buruzko fokusarekin. Hiriko hainbat txokotan izanen dira ikusgarriak eta Ipar Euskal Herrian gaindi ere bidaiatzen du festivalak. Puis l'an dernier, en fait, il n'est pas seulement situé à Biarritz. Maule, Bayona, Angelu, Senpere, Bardoze, Donapaleu eta Donibane Garazin ere bai izango gara. Ville du Pays Basque comme Moléon, Saint-Jean-Pied-de-Port, Saint-Pé-sur-Nivelle, Bardos. Plazar hartzeko eta kulturalki hazteko ezinbesteko festivala.
Eta Miarritzetik mugitu gabe, Agorri hasieran egin zen Festilasai festivaleko irudiekin eta Pok Mahon taldearen doinu irlandarrekin agurtuko zaituztegu gaur. Arratsalde ona izan, berotik babestu, eta hala nahi baduzue, bihar arte!